Bideo honetan egingo dugu hemen agertzen den ariketa, eta ariketa honetan egin beharko dugune izango da X aldagaiaren banaketa binomiala normalera hurbildu. Gero eskatzen dizkiguten probabilitatea kalkulatu ahal izateko. Orduan, ikusten duzuen bezala, bi atal daude eta diapositiba honetan egingo dugu lehenengo atala eta hurrengo diapositiban hurrengo atala. Orduan hasten gara. Esaten du, X aldagaia binomiala da, N 1200 eta P 0,008 izanik. Orduan, nik badakit X aldagaia jarraitzen duela banaketa binomiala. N esaten du 1200 dela eta P 0,008. Orduan, hemen dugu banaketa. P 0,008 baldin bada, orduan Q izan beharko da 0,992. Badakizue Q beti dela batken P. Eta, bagoaz lehenengo atalarekin. Esaten du, kalkulatu ze probabilitate dagoen X 100, ez da 100, hemen errakuntza bat dago, hau ez da 100, hau da 10. Orduan, X 10 baino handiagoa izateko. Orduan, eskatzen ari dan probabilitatea da X handiago 10 izatearen probabilitatea. Orduan, probabilitate hau kalkulatzeko egingo duguna izango da ikusi ia banaketa binomial hau normal batean bihurtu dezakegun. Eta horrela, normalarekin hobeto moldatuko gara. Orduan, binomiala normalera hurbiltzeko bi baldintza bete behar dira. N bider P 5 edo 5 baino handiagoa izan behar da eta N bider Q ere bai. Orduan, begira, N bider P izango litzateke 1200 bider 0,008. Eta honek ematen du 9,6. Orduan, hau ikusten duzuen bezala, 5 baino handiagoa da. Orduan, lehenengo baldintza betetzen da. Eta bigarren baldintza da N bider Q izatea ere bai 5 baino handiagoa. Eta, argi dago emango duela, bai? Ze begira, N bider P egin dugunean, egin dugu 1200 bider 0,008. 0,008, barkatu. Q da 0,008 baino askoz handiagoa. Orduan, biderketa hau, kasu honetan, eman beharko du 9,6 baino gehiago. Beraz, betetzen da, seguro. Orduan, egin dezakegu hurbilketa, egingo dugu orduan. Izango dugu X', hau izango litzateke aldagai hurbildua, jarraituko duen banaketa izango da banaketa normala, eta banaketa normal honen bataz bestekoa izango da N bider P, eta honek ematen du 9,6, badugu hemen kalkulatuta. Eta desbiazioa izango da N bider P bider Qren errokarratua. Hau da, 1200 bider 0,008 bider 0,999 biren errokarratua, bai? Eta errokarratu luze honek ematen du 3,099. Orduan badaukagu ja banaketa normal hurbildua, bai? Kalkulatuko dugu beraz probabilitatea. Hemen probabilitatea hau kalkulatzea eskatzen digutenean, eskatzen digute probabilitate hau kalkulatzeko. Imaginatu hemen 10 dagoela. Orduan, X 10 baino handiagoa izatearen probabilitatea. Baina zer gertatzen da? 10 kanpoan utzi behar dugula, bai? Hau da, banaketa binomialaren aldagaia, eta banaketa binomialak 10 balioak kanpoan uzten du. Orduan, hurbilduan 10 kanpoan uzten dugula ziurtatzeko, hartuko dugu 10 baino pizka bat gehiago, bai? Hartuko dugu 10,5. Eta horrela, ziurtatzen gara, 10 balioak kanpoan uzten dugula. Orduan, momentu bat, banaketa aldagai hurbilduan, izango litzateke X' handiago 10,5. Bai? Hau da, benetan kalkulatu behar dugun probabilitatea. Orduan, orain egingo duguna, izango da, tauletan begiratu ahal izateko tipifikatu balio hau. Orduan, begira, Z badakigu dela X ken bataz bestekoa zati desbiazioa. Orduan, gure Z izango da 10,5 ken 9,6 zati 3,099 desbiazio tipikoa dalako. Eta honek ematen du 0,29. Beraz, kasu honetan, kalkulatu beharko dugu Z handiago 0,29 izatearen probabilitatea. Eta, badakizu zelan kalkulatzen da, hau izango litzateke batken Z txikiago berdin 0,29. Eta orain ja bai, balio hau begiratu dezakegu taulan, ez? Eta honek ematen du, batken 0,61, eta beraz,
bilatzen ari garen probabilitatea izango litzateke 0,38 bai? Bueno, bagoaz orain B atala egitera urrengo diapositiban. Bueno, B atala egitera goaz, hemen jarri dizuet aldagai hurbildua, aldagaiaren banaketa normal hurbildua, bale? Orduan esaten du aurkitu 95%ko probabilitate baterako tarte bereizgarria. Tarte bereizgarria kalkulatzen ditugunean, badakizue lehenengo banaketa tipifikatuan kokatu behar ditugula. Hau da, nik lehenengo jakin behar dut, tarte konfiantza maila honetarako zein izango litzateken tarte bereizgarria normal tipifikatuan. Orduan, begira, normal tipifikatuan, momentu bat, daukagu gure aldagaia izango litzateke z, eta badakizue batazbestekoa dela 0. Orduan, 95%ko konfiantza maila uzten duen tarte bereizgarria izango litzateke -1,86, 1,86. Zergaitik dakit balio hau dela, 95%ko probabilitatea erdian uzten duena, balio hau askotan agertu zaigulako, konfiantza maila hau askotan agertu zaigu eta ja buruz ikasita daukagu, eta horrela ez bada, kalkulatzen jakin beharko genduan, eta hori aurreko beste bideo batzuetan agertzen da, bai? Aurreko bideo batzuetan ikusi dezakezu zelan kalkulatzen diren balio kritiko hauek, bai? Kontua da, nigia badakidala, banaketa normal tipifikatuan honek direla balioak, bai? Orduan, zer da egin behar dudana? Ikusi behar dut, nire banaketarako zeintzuk izango diren hauen baliokideak. Hau da, momentu bat, egingo dugu hemen beste banaketa hau, bai? Nire banaketa, aldagai hurbilduan, banaketa honen batazbestekoa da 9,6. Orduan, badaude beste bi balio, 95%ko konfiantza maila utziko dutena erdian, tarte horren barruan, Orduan, bi balio hauek kalkulatu behar ditut. Orduan, zer da egin dezakedana? Honen baliokideak aurkitu, zelan tipifikazioaren formularen bidez. Hau da, z berdin, x-ken batazbestekoa zati desbiazioa. Orduan, kasu honetan, z da ezagutzen dugun parametroa edo balioa, eta x da kalkulatu behar duguna. Beraz, izango dugu -1,86 berdin x-ken 9,6 zati 3,09, eta orduan hemendik x ebasten baduzue, ikusiko duzue, ematen duela 3,54. Eta gero, goiko balioa izango da 1,96 tipifikatuan, eta bestean, izango da x, jartzen dugu horrela, ebasten dugu x, eta ikusiko duzue, ematen duela 15,76. Momentu bat, ez dakiz zergatik jarri dudan hemen, parentesiaren bigarren marra. Orduan, gure tarte bereizgarria izango litzateke 3,54, 15,76. Badago beste modu bat egiteko, azken finean gauza bere egiten egongo ginateke, baina formulak nahiago dutenentzat, zuzenean aplikatu dezakegu tarte bereizgarrien formula, Tarte bereizgarriak zelan kalkulatzen ditugu zuzenean balio kritikoak ditugunean? Formula honen bidez, muken z alfa erdi bider desbiazioa eta mugei z alfa erdi bider desbiazioa. Orduan, kasu honetan gure banaketa normalaren batazbestekoa da 9,6. Z alfa erdi 1,96 eta desbiazioa 3,09. Gauza bera beste aldean, ordezkatzen ditugu balioak, momentu bat, koma bat jarri dut, ez dakit zergaitik, bider 3,09. Eta orduan, kalkulu hauek egiten badituzue, ikusiko duzue ematen duela 3,54 beko muturra, eta goiko muturrak ematen du 15,89, gauza bera. Eta hau izango litzateke 95%ko konfiantza maila erdian uzten duen tartea. Bi balio hauen arteko tartea. Eta listo.